Euskadiko sendarien sindikatuak haserre adierazi du ohar batean, Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailak medikuen aurkako kanpaina bat abiatu duela iritzita idatzian adierazi legez, prestigioa kendu nahi diete sendari eta pertsonalei. Gotzone Sagardui sailburuak iragarritako zerbitzuen berrantolaketa ere kritikatu du sindikatuak oharrean, eta horren ordez Sagarduiri eskatu diote irtenbideak bila ditzala oinarrizko arreta eta kalitatezko osasun sistema publikoan bermatze aldera. Sagarduik atzo eginiko adierazpenak txarretzi ditu sindikatuak adierazi duenez, langileen lan izugarria aitortu beharrean kanpaina bat abiatu duelako, profesionalen izen ona zikintzeko herritarren begietara. Satxe erizaintzako sindikatuak ere premiazko neurriak galde egin dizkio Osasun Sailari, azken urtebetean unean uneko arazoa zirudiena ohiko bihurtu dela iritzita. Arratsalde on guztioi, Osasun Sailburuaren adierazpenek hautsak harrotu dituzte, hain zuzen ere Gotzone Sagarduik bart adierazi du beharrezkoa dela kultura aldaketa bat egitea, osasun arloko erabiltzaileek eta profesionalek uler dezaten eskualdeko ospitale espezializatu bihurtzeak mugikortasun handiagoa ekarriko duela, gogora ekarri ditzagun hitzok. Habrá que desplazarse con más frecuencia para determinados procesos. Habrá consultorios que estén atendidos por servicios de enfermería o incluso que permanezcan cerrados en épocas como las que se avecinan, las vacacionales. Aipatu bezala zer esana eman dute Osasun Sailburuak atzo Executive Forum Espainia jardunaldietan esandakoek, eta horrexegatik helduko diogu laster berriz gaiari, orain baina gizartarloko lerroburuekin jarraiki beste kontu bat. Nazioarteko antropologia feministaren kongresua hasi dute bart Donostian, 195 ikertzaileek eta adituk beren lanak aurkeztu eta eztabaidatuko dituzte bihar artean, 5 mahai inguru izango dira. Eta gainera nazioartean oihartzuna izan du deialdiak antropologia feministak disiplinari egiten dizkion ekarpenak eta gaur egun dituen eztabaida eta erronka nagusiak aztertza dute helburu, eta antropologia feministaren eta feminismoaren eta oro har gizartearen arteko harremanak berrikustea. Marta Luxan, antropologia feminista ikerketa taldeko kiderekin egin dugu konexioa gaur, eta halaxe mintzatu zaigu topaketaz. Ekarpen hirukoitza edo egin nahi du, ez? Alde batetik antropologia feministak antropologiari orokorrean eta gizarte zientziei orokorrean egiten dizkien ekarpenak eta gaur egun dituen eztabaidak eta erronkak teorikoki zein metodologikoki aztertzea. Bigarrena bai Euskal Herrian eta baita ere nazioartean, garatzen ari diren ikerketa lerroak eta beraiek zeharkatzen dituzten faktoreak aztertzea, zer eragiten ari den, nolabait antropologia feminista eta feminismoaren eta orokorrean gizartearen artean dagoen harremana berrikustea, iruditzen zaigulako ezin daitekela izan akademia barruan geratzen den zerbait, ezin dugu antropologia feminista ulertu, mugimenduarekin dugun harremanari begiratu gabe. Bestadetik udako festen atarian jaietarako eraso sexisten aurkako protokolo bat ondu du Euskal Hirigune Elkargoak lehenengoz. Festen prestakuntzan eta festa egunetan eragin nahi dute. Dagoeneko Ipar Euskal Herriko 158 herriei helarazi diete. Gainera bertan, hainbat gomendio eman dizkiete antolatzaileei, besteak beste eraso matxistaren bat jasan dutenentzat harrera guneak jartzea. Jaien antolakuntzatik bertatik jarri nahi dute mahai gainean. Gaia gomendatu dute festetako eragile guztien artean dispositiboa sortzea eta prestatutakoa gizarteratzea. Festa garaiko jarraibideak ere zehaztu dituzte, afisak jartzeko eskatu dute, sentsibilizatzeko, zigorrez ohartarazteko, arduratsu jokatzera gogomidatzeko eta zailtasunetan den pertsonari laguntza eskaintzeko. Gainera, proposatu dute kolore batez zientifika daitezkeen pertsonak jartzea festetan, besteak beste segurtasunaz arduratzeko. Elkargoak ez ezik emakundek ere ondu du festetarako gida bat, eudelekin eta foru aldundiekin andrentzako giro seguruak ditu xede. Langile bat hilda Oiartzunen lan istripu traumatiko batean ere egun jaso zen ezbeharra. Lab sindikatuak salatu du ezbeharra sare sozialetan eta elkarretaratza ditu du gaur arratsalderako 6:30 hain zuzen ere Oiartzungo plazan. Azken egunotan 8 langile hil dira lan istripu Euskal Herrian. 2 laborari duzunaritza sarasketan eta uztaritzen traktoreak iraulita biak, beste 2 goitik erorita oilokin eta garesen, beste 2 garesko esne ustiategi batean eta Bermeon ere bihotzekoak jotatzen duten langile bat, ala urte hasi zenetik 36 langile hil dira lanean ari zelarik.
Bestaldetik argindarrari Iberiar penintsulan urtebeteko topea jartzea onartu du Bruselak, salbuespen iberiarra deiturikoak Madrilek eta Lisboak argindarraren preziori tope bat jartzea ahalbidetuko du. Faktura pixka bat murriztuko bada ere, neurriak soilik urtebeteko iraupena dauka eta ez ditu enpresen irabaziak ukituko. Pedro Sánchez, Espainiako gobernuko presidentea. España y Portugal conseguimos la llamada excepción ibérica y pronto, muy pronto, el Colegio de Comisarios de la Comisión abordará la notificación del mecanismo ibérico de la electricidad, es decir, el tope de los precios al gas que se usa para producir la electricidad, lo que supondrá una rebaja de entre un 15 y un 20% de los precios de la electricidad para las familias y las empresas de nuestro país. Gainera, Ukrainako gerraren erdian zerealen prezioa izugarri igo da, mundu osoko ale esportatzaile nagusietako bat blokeatuta egon delako. Ukraina bera da munduko 5. zerealen esportazioan, bidalketen ehuneko 9%rekin. Otsailaren 24an gerra hasi zenetik 22,5 milioi tona zereal blokeatuta egon dira portuetan, eta nola ez, horrek ere gurean eragin handia izan du. Maite Iturbe udanako okinarekin izan gara, Ordiziako azokan, eta aipatu digu ehuneko 30 igo dela azken hilabeteotan gariaren kostua entzun. Ni guri erosten dut, eta lehen bidai baten izaten zen, hasi nintzen, 1.000 euro ondo labiltzi ginen. Hasi ginen igotzen, eta 1.500. Eta gero azkenean 1.900 piko, ia 2.000 euro. Eta lerroburuekin bukatzeko Algeriak bertan bera eta berehala utzi du Espainiarekin duela ia 2 hamarkada sinatutako adiskidetasun ituna. Hala jakinarazi zuen atzo Algeriako presidenteak ohar baten bidez, Marokok mendebaldeko Saharari buruz duen autonomia planari justifikaziorik gabeko babesa emateagatik. Algerrek Madrili egotzi dio norabide politiko bat argudiatzeko kanpaina bat hastea izan ere, hango presidentearen ustez Espainiak betebehar juridiko, moral eta politikoak urratu ditu eta mendebaldeko Sahararen potentzia administratzailea izaten jarraitu du. Ildo horretan Algeriak salatu du Espainiako gobernuak legez kanpoko formula baten alde egin duela Rabatek proposatutako autonomiaren alde. Argudio faltsuen bidez landutako gertakarien politika koloniala planteatzen baitu. Espainiak eta Algeriak 2002an sinatutako itun horrek bi herrialdeen arteko harremanen garapena arautzen zuen. Algeria bazkide sendo eta fidagarria dela gogorarazi nahi izan du Madrilek azken hilabeteotan. Atzo ordea Algerrek hartutako erabakia deitoratu zuen. Eguneko lerroburuak horrela direla, heldu diezta eguneko argazkiari zer esana eman dute Gotzone Sagardui Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailburuak atzo Exekutif Forum Espainia jardunaldietan esandakoek. Mediku eta erizainen sindikatu zenbaitek gogor kritikatu dute sailburua, batetik lehen arretako profesionalak gutxi esten dituela iritzita eta bestetik aipatutako aldaketak, aldabakiak eta azaleko neurriak direla salatuz. Gaur Sagardui harrituta azaldu da Radio Euskadiren Boulevard saioan bere hitzek sortutako kalapitarengatik. Sailburuak azaldu duenez Osakidetzan egin nahi dituzten aldaketak epe luzerako dira. Atzo nik esan edo adierazi nuena ez da gauza berririk eta ez zen esaten familia medikoak hartatzeko izango zenik. Nik esaten nuena da ze etorkizun daukagun medikuntzan. Gero eta medikuntza espezializatuago bat daukagu, gero eta teknologia sofistikatuago bat daukagu, eta guzti horiek ez dira egongo gure aldameneko osasun zentru edo ospitalean, kasu bakoitzeko. Enuen esan besterik lehen arreta aldatu egingo dela emetik eta gutxira barru. Horrelakorik enuen esan. Gero lehen arretari buruz aldaketa batzuk bizi ditugu. Jadanik, ez da, zeintzuk eta diren, talde bezala lan egiten dutela, eta hor mediku erizaina zen administrariek nahi dugula izan daitezela talde lan hori erantzun ahal izateko paziente behar duten nari. Bestetik, ez dago, uda datorku eta horre egingo duguna izango da urtero egiten diren ordutegi berrantolaketak. Besterik ez dago. Sindikatuetan soilik ez, Osasun Sailburuak lehen arreta berrantolatzari buruz atzo egindako adierazpenek kezka eta haserrea piztu dute oposizioko taldean ere. Euskal Herria Bilduk, Elkarrekin Podemosuk eta PP Ciudadanosek Eusko Legebiltzarreko prentxaretoan egindako adierazpenetan gogor kritikatu dituzte Osasun Sailburuaren hitzak. 3 taldeek bat egin dute euren kritiketan Osasun Sailari planifikazio eza egotzi dioten eta arbuiatu egin dute ardura oro herritarrengan uztea. Rebeka Ubera, Euskal Herria Bilduko legebiltzarkidea.
Orain osasun sailetik, jaurlaritzatik esaten digute lehen arretan, osakidetzan kultura aldaketa bat, egongo dela kultura aldaketa bat eman behar bizketak. Esaten digute profesional gabezia dagoela, badirudi kasualitatea izango baliz bezala profesional gabezia, eta profesional gabezia urtetako politiken ondorioa da, urtetako planifikazio gabeziaren ondorioa da. Hau ez da zerutik jauzi den gauza bat. Bestelakoan hizkuntzari helduta gazteluneko 79 ez dituzte Euskal Herriko komunikabideak kontsumitzen. Beateiko Olibe Minenzak eta Josu Amezagak Eusko Legebiltzarran aurkeztu zuten pasaden hilabetean eginiko ikerketan. Esanez kontzientzia hartu eta plan bat egin behar dela. Bada Eguerdiko magazinean Minentza bera izan dugu gaur gonbidatu nagusi gisa eta hauxe da gaiaren bueltan egin duen diagnostikoa. Diagnostikoa da kezkatzeko bezalako zenbakiak ditugula mahai gainean. Ez da soilik kezka, diagnostikoaren parte, badaude aukerak, badaude bideak, badaude heldu beharreko lerroak, baina kontua da orain arte mundua esplikatzeko eta bizitzeko genituen parametroek ematen diguten argazkia, oso larria dela. Hau da, esan bezala, besteak beste esaten da, gazten 79-tik, 10-tik 7-tik, ia ez dutela Euskal Herrian ekoitzitako edabiderik kontsumitzen. Honek ez du esan nahi euskarazko edabidea. Euskara eta erdaretako edabiderik ez duela kontsumitzen. Eta honek esan nahi du, nolabait orain arteko lotura, komunitate lotura komunikabide tradizionalen bidezkoa diluitzen ari dela, apurnaka. Ostera sehaskako ikasleek desobedientziara joko dute, aurten ere ikaslei azterketak euskaraz egiteko eskubidea ukatua zaienez, irakasleek uko egingo diote brebetako azterketak zuzentzeari, ala Frantziako Hezkuntza Ministerioari eskatu diote sehaskarekin duen hitzarmena errespetatzeko. Zuta aurten indar berriturik du garela. Borroka aspaldikoa da, orain brebeta zientzian historia honekin 2017-tik ari gira, eta gero eta indar gehiagorekin ari gira. Aurten bai da, errepikatzen dugu jazko desobedientziarako deialdi hori, baina indar handiz entzunen dugula pentsatzen dugu. Zuzenketarat ez joitea, gure ikasleekin elkartasunez, horiek euskaraz egiten dute, ez zaie zuzendua, beraz guk ez ditugu zuzenduko beste ikasleen brebetak. Balio ez duena da deus ez egitea, eta egiten den guziak du lotzen dira gauza guziak elgarrekin, burasoen ekimenak, sehaskarenak, negoziaketa, ekintzak, okupazioak, desobedientziak, guzti hori uztartuz, ene ustez, gu irabazteko esperantzarekin ari gira borrokan. Bestetik adingabeak sare sozialetan euskarazko edukiak sortzen, editatzen eta elkarbanatzen ikasteko programa da Ala Birala. Euskararen etxean antolatuko da 11 eta 12 urte bitarteko adingabeentzat. Ekainaren 27-tik 30 guztira 320 plaza eskainiko dira. Azkue Fundazioak eta Bilboko Udalak martxan jarritako programak Betu Berrozker ordezkatuko du. Adingabeak sare sozialetan euskarazko edukiak sortzen, editatzen eta elkarbanatzen ikasteko programa da Ala Birala. Euskararen etxean antolatuko da 11 eta 12 urte bitarteko adingabeentzat, ekainaren 27-tik 30. Guztira 320 plaza eskainiko dira gainera. Azkue Fundazioak eta Bilboko Udalak gazteentzako Ala Birala programa jarri dute martzan. Izan ere aurreko edizioetan, YouTube plataforma besterik ezen lantzen eta esparru gehiagotara zabaltzea erabaki du Udalak. Instagram, Twitch edo TikTok landuko dituzte besteak beste. Gazteek gehien erabiltzen dituzten sare sozialak hain zuzen ere. Bada Euskararen etxean 8 tailer egingo dira eta egun bakoitzean 2 saio izango dira. Bata goizez 10-etatik ordu batetara eta bestea arratsaldez 3:00-tik 6:30. Tailer bakoitzean 4 talderatuko dira eta bakoitzean 10 parte hartzaile izango dira.
Gaur egungo joerak eta erreferenteak hartuko dira aintzat, baina batez ere euskarazko edukiak elkarbanatzen dituztenak nabarmenduko dira. Horrela, edukiak sortzeko teknikak eta gogoeta kritikoa landuko dira. Izen ematea Bilboko Udalaren web orrian egin behar da. Eta izen emateko epea ekainaren 13 arte egongo da irekita. Gaiz aldatuta berriz aipatu gure erreburuetan ere Ukrainako gerraren erdian zerealen prezioa izugarri igo da, mundu osoko ale esportatzaile nagusietako bat blokeatuta egon delako. Ukraina bera da munduko 5. zerealen esportazioan, bidalketen 9,9%. Otsailaren 24an gerra hasi zenetik 22,5 milioi tona zereal blokeatuta egon dira portuetan eta nola ez horrek ere gurean badu eragin handia. Ordiziako azokan izan gara eta bertako saltzaileek besteak beste aipatu digute 30 igo dela azken hilabeteotan gariaren kostua. Ukraina mundu osoko ale esportatzaile nagusietako bada, zerealen esportazioan munduko 5. bidalketen 9,9%. Otsailaren 24an gerra hasi zenetik 22,5 milioi tona zereal blokeatuta egon dira Ukrainako portuetan, eta horrek Euskal Herrian ere eragin handia izan du. Esaterako hemen aurrean dugu Madalena hau egiteko Ukrainatik esportatzen den ganari hori erabiltzen dute eta hemen Ordizian azokango da eta okinek esan digute ikaragarri igo dela 130 igo dela gariaren prezioetan. Ni guri erosten dut eta lehen bidai baten izaten zen hasi nintzen 1.000 euro ondo labiltzi ginen. Hasiken igotzen eta 1.500 eta gero azkenean 1.900 da piko, ia 2.000 euro. Eta ja beste mezu bat bidali zidaten, askoz gareztu indala, eta prezioa eta lista bat jarrita eta bidali ziguten, eta ez dakit urrengo bidaia zenbat izaten da, baina 30 tanto por ciento gehiago. Azten naizi pagatzen, eta gero ingo gehiago, ez dakit azkenean zenbat izango da. Eta horrek ere, salmentetan, izugarrizko eragina du. Urte hasieran igo nun prezioa eta gogorik ez dauket igotzeko. Nik ez daukeko hori. Aguantatzen balin bade, hola, jarrituko dut. Hori garie da, baina adibidez, olioa bai, Madalenak egiteko erabiltzen dut. Lehen euro bat ez duen litroa ordaintzen, eta orain 3 euro litroa. Agita zen bada. Baina irin eta adibidez nire irin eta olioa una pasada. Okinak ez dira prezio igoera sumatu duten bakarrak. Adibidez arrautza saltzaileek euren oiloak ilikatu behar dituzte eta ematen dieten hartuaren prezioa ere asko hazi da azken hilabeteotan. Lehen hori oso galesti zuten zan, baina oin gehiago. Lehen hori igual 10 kilo 50 euro da urten 100 euro eta gehiago. Hain arratza saltzaileak bai. Eta? Arratza gutxi gio dugu, hondik gutxi. Gero hain da bolara bat, oioan agarratzik dute, ejemplo jartzen txori agarratzik ointxe dute. Eta oain gio ezkeo saldo ezin etorreko litzake, orduan ez dugu handi gio, baina udazkeni jasotzeko askotan gaudu. Oain saltzen dut 3 erdi dozena, launa gutxinez udazkeni. Momentu honetan galean egia. 40 kiloko zakua, pentsu zakua, 5 euro kostatzen da. Eta 40 kiloko seitu jate dute. Oin dela dema gutxi, 15-etik 25 egun da. Urter dinio. Ukrainako gerra izaten ari den eragina handia dela baieztatu digute saltzaileek. Ikera. Bestela galdetu, txala azten duten nahi eta esnietea azten duten nahi galdetu. Gainera argindarrari Iberiar penintsulan urtebeteko topea jartza onartu du Bruselak, salbuespen iberiarra deiturikoak Madrilek eta Lisuak argindarraren prezioari tope bat jartzea ahalbidetuko du. Faktura pixka bat murriztuko bada ere neurriak soilik urtebeteko iraupena dauka eta ez ditu enpresen irabaziak ukituko. Energia prezioen larrialdiak baldintzatu da Iberiar penintsulako salbuespenak asteazken honetan lortu du Europako batzordaren oniritzia eta beraz argindarrari urtebeteko topea ezarriko dio Europak. Mekanismoa datorren asteartean sartuko da indarrean eta astebete barru izango du isla prezioan asteazkenean.
Lehenengo 6 hilabeteetan 40 euroko prezioa izango du megabat orduak, eta gero hilabetero igotzen joango da, 70 eurora iritsi arte. Topea ez da Pedro Sánchez eta Antonio Costa presidenteek eskatutako 30 euroetara jaitsiko, baina kontuan hartuta megabat orduaren prezioa 100 euroen bueltan dagoela orain, neurria faktura jaistea ahalbidetuko du. Espainiako gobernuaren arabera murrizketa 15% eta 20% artekoa izango da. España y Portugal conseguimos la llamada excepción ibérica y muy pronto el Colegio de Comisarios de la Comisión abordará la notificación del mecanismo ibérico de la electricidad, es decir, el tope de los precios al gas que se usa para producir la electricidad. Lo que supondrá una rebaja de entre un 15 y un 20% de los precios de la electricidad para las familias y las empresas de nuestro país. Neurriak edonola baditu muga gehiago. Hasteko ez dira elektrizitate ekoizleen irabaziak ukituko. Jatorrizko proiektuak horrela aurreikusten zuen arren. Hala ere Ursula von der Leyen Europako batzordeko presidenteak sistemaren erreforma handia eskatu du. Sistema honek jada ez duela funtzionatzen adieraziz. Bruselak azaldu duenez 6.300 milioi euroko kostua izango du Espainiaren kasuan, eta 2.100 eurokoa Portugalen kasuan, gobernu bakoitzak jakinarazitako xehetasunen arabera. Bestalde Teresa Ribera Espainiako trantsizio ekologikoko ministroak dio gasaren muga berdina izango dela Espainian eta Portugalen, eta diseinatu bezala onartu dela. Hay un elemento fundamental que queda recogido en las dos normas y es que se van incorporando a contribuir a ese ajuste a posteriori según se van produciendo las revisiones mes a mes. Neurria 2023ko maiatzaren 31 arte aplikatuko da. Etxe bizitzaren arazoa Ipar Euskal Herrian larria dela eta bertako eragileak aterabideak atzemateko erabakitasunez ari direla agerian geratu da ekainaren 8an Baionan eta Senperen Lapurdiko hiriburuan euria ari bazuen ere arratsaldean 300 bat lagun elkarretaratu dira herrian bizi plataformak deituta. Hain zuzen ere Euskal Elkargoaren egoitzan bildu dira joan den ekainaren 3an Pauko Auzitegi Administratiboak konpentsazio neurria suspenditu duela salatzeko. Araua egun aurretik sartu zen indarrean. Iragan martxoan Euskal Hirigun Elkargoak zehaztu zuen turismorako bizitegi bat alokagai duten jabeek urte osorako beste bizitegi bat eskaini beharko zutela aurrerantzean ordea, neurriak ezinegona eragin zion etxeen jabeen kolektiboari eta helegitea jarri zioten konpentsazio neurriari. Baita Pauko Auzitegiaren babesa erdietsi ere neurria etena delarik. Orain, hala atzoko protestan partartu dutenek irmoki defendatu dute konpentsazio neurriaren premia. Zenbakitan ere egin dute defentsa zehaztu dutenez, 20.000 etxe bizitza urteko alokairuan jartzeko bidea emango luke neurriak horrez gain Janrene Etxegarai eta beste zenbait hautetxik harrera egin diete bart plataformako kidei eta bilkura egin dute auzi administratibo eta juridikoari aurre egiteko estrategiaz mintzatzeko ondoko egunetan beste bilkura bat aurre ikusia da. Halaber Euskal Herria baek nabarmendu du oraindik ere badela bataila irabazteko aukerarik. Horri loturik herritarrei eskatu diete haiei eman diezaietela botoa datorren igandeko hauteskundeetan. Elkarretaratze berezi bat egin dute Barte Euskal Herriko 7 hiritan hainbat lagunek kalean egin dute Eusko Jaurlaritzako eta Nafarroako gobernuari harrera baliabideak eskatzeko izan ere, etorkin askoren errealitatea da kalean egin behar izatea eta horregaitik gobernuei galde egin diete. Migratzen ari diren zein bertan geratzea erabaki duten pertsonen oinarrizko eskubideak berma ditzatela, etxe bizitza duinik ez dutenentzat batez ere. Hala arratsaldeko 8etatik aurrera mobilizazioak egin dituzte Bilbon, Barakaldon, Arteagan, Donostian, Irunen, Gasteizen eta Iruñean ondoren lozakuak antolatu dituzte gau osoko elkarretaratzeak egiteko. O que está en tránsito para que tenga una acogida digna. Vamos a aprovechar para reivindicar como situaciones varias que están ahora mismo sufriendo y Ez dago argudiorik pertsona batzuk kanpoan zergatik uzten dituzten justifikatzeko. Oraindik ez dago protokolo egiaztagarri eta argirik. Administrazioek koordinatu gabe jarraitzen dute eta ez dute irizpide amankomunik. EAE eta Nafarroa gizarte politiketan abangoardian jarri nahi dituzten adierazpen orokorrak ugariak dira. Harrera duina eta etxegabetasuna lantzeko planak ez dira falta. Aldiz, gertaerek,
Errealitateak, zoritzarrez, erretorika hori gezurtatzen du. Egin dezagun gure lurraldea harrera leku bat. Eta kultur arlora saltua amaitu aurretik, dena prest dago Arabako Bertsolari Txapelketaren finalerako ekainaren 11an ospatuko da Gasteizko Europa Jauregian eta bertan izango dira azken finalerdietan sailkatutako 6 bertsolariak. Estilana Olankideak emango dizkigu xehetasun gehiago jarraian. Dena prest dago Arabako Bertsolari Txapelketaren finalerako. Bi egun baino ez dira falta Europa Jauregiko Maria de Maestu auditorioan izango den hitzordurako. Bertan izango dira finalerdietan sailkatutako 6 bertsolariak. Manes Agirre, Paula Amilburu, Perua Barrategi, Oiane Perea, Xabi Igoa eta Iñaki Binaspre. Larun batean, hilaren 11an, arratsaldeko 5:00 aurrera igoko dira Oltzara 600 lagunen aurrean. 2019tik jokatuko den lehenengo finala izango da eta 30 bertsolarirekin abiatuta finalera iritzi diren 6etako bati irabazleari txapela jantziko dio Serapio López Ortuetak 1982an lehen bertso eskolen sortzaileetako bat izandakoak. Ikuskizun paregabe aurre ikusten da Gasteizen. Izan ere, Arabako bertsolari gazte eta veteranoen arteko jokoa ikusteko aukera izango da. Amilbururentzat gainera lehen finala izango da. Besteak, aurretik Arabako Bertsolari Txapelketaren finaleko oholtza gainean aritutakoak dira. Esaterako, Iñaki Binaspre azken edizioko txapela jantzi zuela eta Oiane Perea horrelako 4 eraman dituela jada. Sarrerak dagoeneko salgai daude bertsosarrerak.eus webgunean. Bada eguneko kontuak horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Sunakai taldeak bere 3. estudioko lana aurkeztu du asteazken honetan Oiartzunen musikari apartek lagunduta eta Jaime Estinus ekoizleak akuiatuta konfort gunetik atera eta soinu berrien bila abiatu dira. Ezin gusturago daude emaitzarekin eta nola ez disko berriko tiserrarekin agurtuko zaituztegu gaur, beraz gustatuko zaizuelakoan, besterik ez uraldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eusatarian ondo izan eta bihar arte.